sartu dira eta 10 bat eskatuta Joseba Munarrizek ziago gara indar gehiekin sartu arren, ikusten dira orain irudia Kai barrura begira ze berdin dagoen ura apal eta ara aurrea begiratuta pixka bat goiko aldean pixka bat mugituago, ez? Hortxe dira beraz erreferentziak, 4 eta 29, Hondarribik 2 gehiago, Zumaia 5, Zarautz 7, eta ikusten da, badutela Kaikutarrek gaur amorru bat barruan, osea, etzen giro izango atzo Jose Luis Kortaren inguruan, eta argi dago, zerbait gehiago eskaini behar dutela hau. Ni uste, Kaiku bezalako talde bat, bestela ni uste dute zalantza sortzeko modukoa dela, hasta eskenean Bizkaiko txapelketa irabazi, eta gero handikan 2 egunea 11. egitean ikuste dut zer esan emango lukela, eta dudari gabe garrantzitsuena ontzian barruan edo kluan sortuko litzaken girua, eta ikusleantzako ere keskatzeko modukoa dela, eta pixka bat askotan emaitza horiek ondo etortzen die pixka talde esnatu hasteko, eta pixka bat urduritasun puntu on bat hartzearren, ez? Eta hortan nik uste dute Korta jaiua dela eta pixka bat belarria tente jarriko ziela taldekide guziari, ez? Hor dira zarauztarrak Garmendiaren agindutara. Bat! Bigoazen! Bat! Bionei! Ironei! Laonei! Bost! 6! Zazpi! Hasi dira jadanik maniobra egite. Oiu egin dio Makaza gaurrekoari Garmendia patroiak. Hor dira zarauztarrak lan erditan, 9 eta 54. Bale! Guazen! Hor da denbora zarauztarrentzat. Lan erditan beraz 9 eta 54 batarentzat. Eta hemen dator Kaiku Zurinagaren agindutara. Metelas a tope! Bat! Bi! Mete riñones! Ahí va atrás! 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 5 boya! Eta indarrakin, 37 paladan ziebogo jalik eta azkarren hartzeko, pixka bat 10 bat eskatuta Zurinagak. Ea nola moldatzen dire? Orantxe, ontzia gurutzatzen. 9 eta 40. 14 segundo Zarautzi estropada erdian. 9 eta 40. Baina orain arteko estadistika ikusita, argi dago, Zarautzi 14 segundo sartuta, ezin dela estropadako 3 labonenen artean sartu, Baserri. Ez, Zarautzek ikusirik. 14 gehi 34, jardezagun 28, normalean zarauztarrak 50 segundoren bueltan galtzen ari dira, minutu bat ere bai, minutu eta 5 ere bai batzutan, hortik ere badute referentzi bat, Kaikutarrek. Azkenean denborak ezagutu egiten dira, estropada batetik bestea zailkapenean estropadak egiten nahi dien neurrian, eta pixka bat erreferentziari izan daiteke hori, ez da preciso bertan edukitzea baizik, eta olako taldea zailkapenean hainbeste garrene dagonari denbora batera berdiogu, eta beti daude referentziak hartzeko estropada bitartean, ez? Hemen dira Zumaiarrak, eta este dato bat ere bai, zenbat Kaikuk Zumaiari 8 segundo, 9 eta 49, eta Zumaiak Zarautzi 5 segundo bakarrik lan erditan. Eta datu hau hobeagoa da Zarauztarren ikuspegitik, Zumaiaren ikuspegitik baino. Aurrera joanan. Momentuz ematen du ez dugula prest. Listo baldin bagara joanan elkarrizketarekin aurrera, bestela Baserriri emango diogu hitza. Pedro Mari abando da gurekin. Tira Pedro Mari, gaur denborarik onena oraingoz txanda honetan, Hondarribia zer egiten duen. Atzo 11. bi estropada da 11. tokian. Korta serre alda, zuek asarre altzadetetzea date, pozik izango. Pozik ez da egoteko modua, ez da. Guk atzo 11. ez da gure postua, eta gaur behintzat beste itxura bat ematen dugu, eta zehatu gara txanda honetan irabazten. Eta, jente asko galdetzen du zelan honek gora berak, eta, problema da alde batetik, normatibaz nola dagoen, guk hemen problema ditugu potenzio guztiatatzeko, ez da? Orduan, batetu inbardu hori normatiba da gauza bat izango da, ataren urterako,
zeia horti plantilla gehienak egia propio diezela eta bueno, beste gauza bat izango da, ligilarako. Ea ala den, Kaiku goian ikusi nahi dugu, badakigulako gaia baduzuela gorago egoteko, behar bada atera izan duzuen gaia, baina badago lehen urten erakutsi zenuten bezala eta derrigorrez gorago behar duzu, ez da zuen toki inundik inora ere. Bai, egia da, ez da atzoko, ez da izen, bueno, atzoko eta pasan ikandeko ez da izango normal, ez da, baina, batzuetain ez dugu asmatzen, ez da, nortu behar dugula, gure akatza dituela, eta, gaur beste itxura ematen gabizela, eta atzo baina asko zobeo. Euskari asko. Vale. Itxura beagoa bai, zalantzari gabe gaurko honetan Kaikuk, eta lehia dugu, Zumaia eta Hondarribiren artean, Zarautze 14 segundora lan erditan. Eta argi dago, Jose Luis Erkizia eta Barka, lehen hitz egiten hasi eta moztu dugulako hor une hori. Argi dago, erlojupeko estropadetan segundu horiek asko murrizten direla baita ere. Hemen norberak konzentrazio osoz, arreta oso egin behar du lana, eta oso prestatuak ditugu arraunlariak egin behar horretarako. Bai, nik uste dute arreta galdurik ez dagoela hemen, bakotxa bere lana buru belarri ontzian barrura, albota ez dago begiratzerik inorrez duzulako zerrenfentzirako, eta nik uste dut hori hau izan daitekela hori entrenamentotan bakarrik ibiltzen den bezala taldea, bakotxa bere emaitzak eta bere baldintzan arabera, hortaz, nik uste dute horrelako estropadak talde bakotxa non dagon kokatua erreferentzi jatorri izaten dela. Hemen dator Zarautz, hemen datorren bata, Garmendiaren agindutara, bazekiten urteak gogorra izango zela, baina giro ona dago. Herrian, arraunlarien artean, onartua zuten egoera, eta lanerako dira, eta poliki aurreko segundoa janda posik, eta baten bati ustekabeko baten badiote egunen batean, hori ere uste dute ospatu egingo dutela. Bigarren ontzia ere jarri dute Zarauztarrek aurten KE Ligaren bigarren liga horretan, eta oso lan ederra egiten ari dira, mutil asko, arraunean hasi berriak, beste veterano batzuk ere itzuli dira, klubari elkartasuna eskaintzeko, eta horrek badu bai bere irakurketa eta baliozko irakurketa. Bai, dudarik gabe prestatu berra dakate datorren denboraldia, oso arriskutsu izaten da taldea hola bera jeisten denean, dena apurtuta deseinda geratzea. Orduan, nik uste dute denbora pixka badaukatela horretaz, egoera horretaz jabetzeko, eta horri begira bigarren ontziakin lan egin, eta ontzi honetatik erdiak edo mantentzen badira datorren urteako beste ikuspuntu bat